Arratsaldeon berriz ere, oraingoan Taxo eta Garazi daukagu gurekin, ez dago Isla Fest jaialdiari buruz hitz egitera datoz eta beraiekin hasiko dugu elkarrizketa. Kaixo bikote? Opa. Zer moduz? Ondo. Igual pixkat urduri telebistan egoteagatik. Bai. Dexente. Bueno, normala den bezala, baina bueno, azkenean zuek dakizuen gai bati buruz hitz egitera zatozte, orduan erosoago sentitu altzarete. Bai. Jendeak ezagutzeko pixkat konta iguzu, zer da ez dago Hilda Fest jaialdi hau zertan datza? Bueno, ez dago Hilda Fest jaialdia dator gehien bat, azken aldian gaztetxeen aurka egon diren oldarraldi honek eragin dituen isun eta dena delako, isun ekonomiko gehien bat hauen aurrean, nola baiteko musika estenatik, Iruñerriako estena musikaletik, elkartasun keinu bezala, gehien bat dator etekin ekonomiko hori pixka bat arintze bidera, estena musikaletik elkartasun keinu hori baluzatzeko. Gehien bat alde horretatik. Horretarako kolektibo bat osatu izan duzute, ezta? Jaialdi hau aurrera eramateko? Bai, kolektiboa da ez dago Hilda, eta hortik atera zen ezaituzugu bakarrik utziko kanpaina, eta hori izan da festia antolatu dugu da. Eta nola elkartu zineten hainbat kolektibo auzoetako edo musika taldeetako kolektiboak elkartu zineten hau aurrera eramateko? Egia esan EDH kolektiboa, ez dago Hilda kolektiboa sortzen da, eta sortu denetik agian kalera begira egin dugun lehenengo ekimena hau izango da. Baina lehenengo dator kolektiboa eta gero kanpaina bera hau. Orduan, ez dakienarentzat ez dago Hilda kolektiboa osatzen dugu, bai musika taldeetan ari diren edo aritu izan diren kideekin, baita irrati libretako esateriekin, bizkat estena osatzen dugun hainbat pertsonen elkartzearekin. Gehien bat, estena bera auspotzearen helburuarekin, sustatze, beti egon da nahiko zigortua, eta estena nahi dugun estena antikomertzial hau traba asko ditu, musikaren merkantilizazioarekin, baita musikaz etekin ekonomikoa atera nahi duten zenbait esparru eta indibiduekin, orduan gure helburua da estena hori babestea eta guk geuk gurea eginez aurrera ateratzea. Bai kontzertuak egite aldera, bai taldeek dituzten beharren azpiegiturak lortze aldera, eta baita ekoizpenak eta lan asko dago, ideia asko buruan, helburu asko, baina pixkanaka eta kalera begira edo zea begira hau izan da egin dugun lehenengo ekimena. Oso ongi. Horretarako hainbat hilabeteetan zehar egon nintzen zarete, kanpaina aurrera emanez, zer motodako ekintzak egin dituzute honi arte? Orain arte ditugu boleto batzuk salgai, egin dugu makrozozketa bat, non Euskal Herriko talde askok eman digute haien materialak. Daude CD-ak, biniloak, singelak, arropak, eta hori da zozketatzen dugu. Egin dugu makrozozketa bat, atera ditugu 5.000 boleto, eta orain salgai daude Euskal Herriko hainbat puntutan. Eta hori izan zen ere, pixkat aurkezteko festia eta festian egingo da zozketa. Oso ongi, eta urriaren 26 eta 27an prestatu duzute jaialdi hau, 25 eta 26an. Hemen Berriozarren, ez da? Berriozarren, Ilarri parkean. Eta zein talderekin adostu duzute konpromisoa? Ostiralean izango Rude Pride, Streetwise,
Hexen, Zopilotes eta Unidad Alavesa. Eta larun batean, goizean izango txikienako txanmagoa, gero bermutean Anderina Jolin, bazkaria izanen dugu, eta gero gauean berriz ere, arratsaldean, Gurra eta Kitto, Azu, Dinamita, Erdoil eta El Sonido de la Metralla. Talde zabala azken finean, edorentzako guztuntzako. Norekin pientzarete kontaktuan edo jaialdi guzti hau voluntario moduan sortu den jaialdi izan da? Bai, esan bezala ez dagoela kolektibotik antolatu dugu. Egia esan guk ez dakit igual askok esperientzia dagoelako kontzertuak antolatzen eta baina bai guk gauk egin dugu ez. Bai. Berriozarko udalaren baimenarekin eta laguntzarekin. Baina, talde guztia kontaktatzeko guk gauk egin dugu, azkenean, sare zabala dugu eta guztion artean nola musikariak izatearen abantaila beste musika taldeak ezagutzea daen, hori, kontaktu egin bitartez. Managerren beharrik gabe, lortu dugu kontzertu zabal. Eta txandak betetzeko, irineko kolektibo batzuk nintzen dugu, edo lagunekin, edo beste talde batzuen kideekin, edo, azkenean hori txandak voluntariak dira ere. Osongi. Eta kontzertuak ikusteko sarrerak banatu dituzute, ezta? Edo banatzen ere zarete? Bai, salgai daude Herriko Tabernan, Ezpala Tabernan eta Aitzina Tabernan. Eta online ere erosi aldira. Osongi. 5 eurotan. Osongi. Eta esan duzuten bezala, jaialdi honen irabazi guztiak bideratuko dituzute Baimara Bilez eta Errotxapeako gaztetxeko errepreseletu hori, ezta? Bai, guztia. Bai, helburua hori baita, alde batetik helburua da ekonomikoa, baina isunak ordaintzeko eta dela kantitateen nahiko handia, esan dezakegu zifra bat. 1.000 inguru, Marabilesetik eta Errotxapeatik, nik ez dakigu baina hori. Eta nola ikusten dituzute errepreseletuak orain, nola sentitzen dira edo nola ikusten duzuten eraiekin izketan duzaudetenean? Bai. Ekimen asko egiten ari dira, ez? Zentzu horretan, hau hainbat horietako bat da. Daude beste hainbeste ekimen edo etorriko direnaz, esan bezala izunak kopurua oso handia da eta egon behar dira gauza pilo bat diru ateratzeko. Orduan, bai, eskertuak eta lanerako prest. Horrengo hilabeteetan egongo zarete lanean, segurazki beste motatako ekimiak antolatuko dituzte. Hor igual, Uñerriko musikari taldei bultzada bat emanen ez deniokete? Barkatu zitu. Musikari talde gazteak ere igual egoera prekarioan bizi direnak lehen komentatu zuten bezala. Igual ere talde hauei espazio bat edo kontzertu organizaturen bat egingo zeniekete bultzada bizkat emateko talde gaztei, adibidez? Momentu zabantolatu dugu, baina adibidez festi hau orkesteko egin genuen pasaren 6an, Aitzina Tabernan, Jagoiko eta Errege Zaharra, dela talde berri bat, sortu denaren egunean, sustai berriak, badara aurte pare bat edo, eta Tatxers, sortu berriak ere. Orduan azkenean, pixka bat ematen dugu aukera sortu berriak diren taldei, zer ginean musikan potentzial handia dago eta talde asko sortzen ari dira oraintxe bertan, eta, beraiekin kontatzen dugu noski. Osongi, ja pixkat ere elkarrizketerean behiela ematagatik, beste zer komentatu nahiko zenukete, igual jende animatu kontzertua bertaratzera? Bai, noski, animatzera jendea betotzera, egongo direla sarrerak ere salgai takilan, eta hori, animatzera. Bai, hori, 5 eurotxo besterik ez dira, talde kalitatezko taldeak ikusteko, 5 euro egun bakoitzean, eta gero aparte dago da, seguro.
saiatuko gara alik eta gune aske eta osasuntsu eta gozagarrien egiten guztion artean, eta ere hemendik deia luzatzea jendeari nahi izanez gero txandetan apuntatzeko, ezakit gurekin kontaktuan jar daitezke bai gure korreoan edh@gmail.comen edo gure sare sozialen bitartez, eta hori guztion artean pixka bat guztia hau aurrera ateratzea. Urriak 17 izango dutela epaiketa Marabiaseko 22. Vale. Eta, ere horretaraztea Errotxapeako gaztetxea desalojoaren arriskupean dagoela, eta, hor da biltzatela erresistentzian, eta, hemendik ere, eszena musikala bera, oso eskertua dagoela Iruñerrian Errotxapeako gaztetxea bezalako esparruarekin, izan ere okupatu zutenetik kriston kontzertuak egoteko aukera egon da, talde asko bere burua aurkeztu dute bertan eta agurra ere esan, eta pixka bat nolabait gaztetxen loraldiarekin batera, ere eszena musikalak argitasun puntu bat ikusi zuen momentu horretan, orain desalojo arriskuarekin pixka bat iluntasunera bueltatze horri begira ere aldarrikatu nahi ditugu espazio hauek oso beharrezko eszena musikalaren osasunerako edo. Azkenean esparru aske hauek gaztetxeak musikaren aurrera egitearekin batera datozela, Euskal Herriko historian zehar ere. Orduan, EDH-tik garrantzi hori ikusten dugunez, gehien bat esker hori eman nahi diogu olako espazioak defendatzen dituztenei. Espero dugu Iruñeak berriz ere argia ikustea, datorren hilabeteetan, garai latzak datozen arren. Mi esker bikote egin duzuten elkarrizketagatik, espero dugu jaialdia aurrera eramatea, oso ongi joatea, eta aurrengo hilabeteetan lan ona egitea. Mi esker. Eskerrik asko.